Argitara atera dira PSOE Kataluniako bi indar subiranista nagusiekin hitzartutako amnistia legearen xehetasunak. PSOEk, Sumarrek, Errezek, Juntzek, Euskal Herria Bilduk, EAJak eta BNGak sinatu duten eta atzo erregistratu zuten Espainiako Kongresuan presako prozedura gisa. Lege proposamenak 2012tik gaur artean Kataluniako prozesu subiranistarekin lotutako prozesu judizial batean dauden arduradunei eta herritarrei eragingo lieke. Deneran bertamera utziko lituzke 300-dik gora independentistaren eta 73 poliziaren prozesu judizialak. Aurkeztutako lege proposamenak ere barne hartzen ditu Tsunami Demokratikoko kideak eta CDR Errepublikaren defentsarako batzordetakoak ere zeinak urren ez urren ikertuak eta akusatuak izan diren terrorismoa egotzita. Frantina Armengol Espainiako diputatuen Kongresuko presidenteak baieztatu du bihar eta etzi egingo dela Pedro Sánchez PSOEko hautagaiaren inbestidura saioa. Kongresuan ordezkaritza duten taldekin abiatutako negoziazio sorta amaituta, Sánchez prest dago beste 4 urtez presidentetzari eusten saiatzeko. Hautagai sozialistak hilabete pasatxo behar izan du inbestidura gainditzeko behar adina babes lortzeko. Hala ez ustekorik ezean aldeko 179 boto izango ditu osteguneko bozketan. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan amnistia legea. Izpide izan ere amnistia indarrean sartuko balitz Espainiara itzultzeko aukera izango luke Carles Puigdemont Generalitateko presidente ohiak haren kontrako prozesu judizialik gabe. Halaber amnistia legearen bidez bertan bera utzi ahalko lituzkete Generalitateko presidente ohi Artur Masen eta Errezeko presidente Oriol Junquerasen aurka hasitako prozesu judizialak. Dokumentuaren arabera amnistia eskaera egiten denetik gehienez ere 2 hilabetera aplikatu beharko dute epaileek. Edonola ere Kongresuan erregistratu dutenetik hilabeteak pasa litezke lege proposamena behin betiko onartu eta indarrean jarri arte. Gainera, Alderdi Popularrak birritan esana du amnistia legea eteten edo hori ahalik eta gehiena atzeratzen saiatuko direla eta Europako Batasuneko erakundetara joko dutela horretarako. Hain zuzen, Europako Alderdi Popularrak gaur iragarri duenez, amnistia legearen afera hurrengo Europako Parlamentuko osoko bileran eztabaidatzeko eskatuko dute. 20-tik 23 izango da hori. Anartean, Felix Bolaños jarduneko presidentetza ministroak azpimarratu du amnistia legearen proposamena erabat konstituzionala dela, bai edukiari dagokionez, bai helburuari dagokionez, inolako zalantzarik gabe. Hala amnistia legeak zauriak itxiko dituela dio Bolañosek eta gatazka behingoz gainditzea duela helburu. Utiliza una herramienta, quizá la más poderosa que tienen las democracias, como es una ley de amnistía, precisamente para cerrar heridas y también para fomentar la convivencia y superar de una vez por todas un conflicto que hemos venido sufriendo, desde luego en Cataluña, pero también en toda España, que hemos sufrido desde hace más de una década. Queremos con esta ley cerrar heridas y queremos con esta ley resolver el conflicto político existente en Cataluña.
Bada Solidaridad, Voxen sindikatuak greba orokorra deitu du azaroaren 24ko amnistia legearen aurkan. Ekimenak Santiago Abascal lider ultraeskuindarraren babesa du eta beharrezkoa dela eta egokia dela uste du. Prentsaurreko batean azaldu duenez, Pedro Sánchezen inbestidura lortzeko PSOEk beste alderdi politiko batzuekin sinatutako akordioak langileen eskubideen aurkako eraso bortitza dira. Alderdi Popularrak baina distantziak ezarri ditu deialdiarekin adierazita greba orokorrak sindikatuek deitzen dituztela eta ez alderdiek, hala esan du Miguel Tellado, PPko antolakuntza idazkari ordeak eta sindikatuei eta patronalari entzutaren alde agertu da. Gogoratu behar da UGT eta Komisiones Obreras amnistiaren alde agertu direla eta COEk ezohiko batzorde bat egingo duela astelehen honetan PSOEren eta Juntzen arteko akordioaren ondoren egoerari heltzeko. Gainera, Pepe Alvarez UGTko idazkari nagusiak zalantzan jarri du greba orokorra deitzeko Solidaridad sindikatuak duen zilegitasuna lan arloan duen ordezkaritza txikia dela eta. Gauzak horrela amnistia legearen zein Sánchezen inbestiduraren bueltako berri gehiagoren zain, bada besterik. Espainiako poliziak zenbait pertsona atxilotu zituen atzo Sorian, Zaragozan eta Madrilen iragan maiatzen 27an Jon Aranburu donostiarra koman utzi zuen erasoarekin lotuta. Diario de Soria egunkariaren arabera 8 gizonezko atxiki dituzte guztira eta denek lotura duten Orgullo Numantino talde ultrarekin eta eskuin muturreko beste talde batzuekin. Soriako bideek azaldu dutenez, polizia operazioa abian da oraindik eta pertsona gehiago atxilotu ditzakete datozen orduetan. Aranburun 2 aste eta erdiz izan zen Burgosko ospitaleko zaintza intentsiboko unitatean koma induzituan eraso horren ondorioz Donostia ospitaleko ziuran eraman zuten gero osatzen segitzeko. Burezurra hautsita zuen atze aldean eta belarri aldean eta hainbat kolpe eta ubeldura aurpegian. Eskuin muturreko dozenak akidek egin zioten eraso maiatzaren 27an Numantzia Kornilla partidaren atarian taberna baten kanpoan lagunekin batera zerbait hartzen ari zirenean. Lekukoen arabera ultrak autobus batetik atera ziren, harriekin, botilekin eta makilekin armatuta. Aranburu ihes egiten saiatu zen, baina kalearen beste aldetik zetozen ultrekin egin omen zuen topo. Poliziaren utzikeria salatu zuten Aranbururen senide eta lagunek talde fasisten elkarretaratzearen jakitun izan da, ez dutelako erasoa galarazin. Erasoaren osteko orduetan 4 pertsona atxilotu zituen Espainiako poliziak, baina aske utzi zituzten epaiaren aurrean deklaratu ostean. Eta gai zaldatuta Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Xabier Goienetxea euskal presoa 280 kilometrora dagoen Lanemazango espetxetik atera da. Bake bideak ostiralean adierazi zuen Parisko zigorren aplikaziorako auzitegiak Goienetxearen baldintzapeko askatasuna onetsi zuela eta atzo bedezen erabaki hori. Bake bidearen esanetan auzitegiak testuinguru berezi batean hartu du erabakia. Izan ere terrorismoaren aurkako fiskaltzak helegitea jartzen ahal badu ere baldintzapean aske uztaren alde agertu zen audientzia egunean. 2015ko uztailean atxilotu zuten Goienetxea hortzain zen Iñaki Irretarekin batera etaren aparatu logistiko militarraren aurkako operazio batean 2018an epaitu eta 7 urteko espetxe zigorra ezarri zioten. Prozesu hartan Retak esan zuen etaren armagabetze prozesuan haren zuloak ixteko helburua betetzen ari zirela. Ordea politikarloko gaiekin jarraikin, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ordezkatzen duen esparru politikoa indartu eta zabaldu egin nahi du Elkarrekin Podemosek eta alderdiaren egiturak eta sendotzeko prozesua abiatu du horretarako. Ezkerreko eremua bere egin nahi du alderdiak sumarrak zerra egingo duen zain egon gabe eta arekin izan ditzakeen aliantzak aintzat hartu gabe. Izan ere gogo eta prozesu hori Eusko Legebiltzarrerako hauteskunetatik harago joango litzateke. Euskadi berria eraikitzen izenpetu duen prozesu parte hartzailearekin beraz, Podemosen xedea da, gizartarekin eta herritarrekin berriz ere konektatzean Pilar Garrido, Elkarrekin Podemoseko koordinatzaile nagusiak azaldu. Legez izan ere, haren hitzetan EAJak eta PSEek ordezkatzen duten gobernantza eredua agortuta dago eta aldaketarako abagune bat, leiho bat zabaldu da ezkerreko indarrentzat. Euskal Ezkerretik aukera paregabea dugu aurrean proiektu politiko erabilgarri eta arduratsu bat begirada zabal batekin eraikitzeko, horregatik Podemos Euskaditik Euskal Ezker
eraldatzeko alderdi eta gizarte zibilera irekia den prozesu bat bultzatu dugu, elkarrekinek gure elkargunean beti erakutsi duen filosofia berarekin. Etorkizuneko helburua Euskal Ezkerraren esparru politikoa zabaltzea eta indartzea, eta gizarte zibila inplikatzea. Honekin ekonomia arlora salto, lan gatazketan Ermuko mikrodekon enpresa hartzekunen konkurtsoarekin asisten duela 2 urte eta ordutik egoerak ez du hobera egin LAB sindikatuaren esanetan. Sindikatuak justu ere adierazi du enpresaren zuzendaritzak, Rodas aholkulari enpresak eta konkurtso administrazioak egoera okertu baino ez dutela egin eta hala greba mugagabera deitzea erabaki dute. Izan ere, orain enpresan lan egiten duten 98 langileetatik 36 kaleratu nahi dituzte. LABek emandako datuen arabera duela urte gutxi 160 langile zituen lantegiak, hala enpleguak galtzea da grebara deitzeko arrazoi nagusia. Kaleratzeak arbitrarioak direla ere salatu du LABek, antza egun enpresan lan egiten duten emakume guztiak kaleratuko dituzten enplegua erregulatzeko espedientarekin. Erabakia onartezina da eta diskriminatzailea LABen hitzetan. Azkenik sindikatuak esan du enpresan jarraituko duten 52 langileen lan baldintzak ere okertu nahi dituztela. Azken asteotan Duranako ikasbidea ikastolaren jantokian egondako arazoak eta gero Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailan jantokiaren arduraduna den Serunion enpresarekin duen kontratua eteteko bideak ikertzen ari da. Duranan ez ezik Hernaniko langile ikastolan ere arazoak egon dira Serunion enpresarekin eta gurasoek janariaren kalitatea egokia ez dela salatu dute Erne. Hezkuntza sailak Serunion enpresaren kontrako espediente bat irekitzea erabaki zuen pasa den astean. Duranako ikasbidea ikastolan zerbitzatutako janaria egoera desegokian zegoela baieztatu eta gero. Ikastola honetan bertan, irailean, zenbait ikaslek beraien bazkarian harrak aurkitu zituzten. 2 kasu hauek ikusita, Jokin Bildarratz sailburuak enpresarekin dagoen kontratua eteteko espediente irekitzea agindu zuen. Hezkuntza sailak hori egiteko aukera juridikoak ikertzen ari da orain. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzak hainbat ikuskari bidali ditu ikasbidea ikastolara zerbitzatutako janaria kontrolatzeko. Duranakoa ez da izan Serunion enpresarekin egondako arazo bakarra. Hernaniko langile ikastolan ere gorabeherak egon dira. Pasaden astean, Eusko Jaurlaritzak zerbitzatu behar zen platerretako bat ez zerbitzatzea agindu zuen. Ikastola komunitateak protesta egin du, kalitatea bermatzea eta Serunionen kontratua bertan bera uztea aldarrikatuz. Gauzak horrela, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarten konfederazioak jantoki batzordeak aktibatu ditu, jakien gaineko kontrola egiteko. Hilabete oso bat egongo dira jantokietan, egon daitezkeen arazoak ikuskatzen. Epe luzera, kontratuan ezarritako betebeharrak betetzen direla kontrolatzeko taldea osatuko dute ere. Eusko Jaurlaritza aipatuta kultur eta ekitaldi handiak antolatzeko eta erakartzeko arrazoien artean badago etengabe errepikatzen den bat. Errentagarritasun ekonomikoa, hau da ekitaldi hori antolatzeko gastatu den dirua gainditu egiten duela ondoren eragindako jarduera ekonomikoak. Bada Frantziako turraren hasierari dagokionez, eragin ekonomiko hori 104 milioi eurokoa izan zen Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburuak Bilbon azaldu duenez. Erabilitako diru publikoa izan da 12,2 milioi. Aurrekantuan jasotakoa baino 200.000 euro gehiago. Inbertsio honek sortu duen inpaktu ekonomikoa guztira 103,9 milioi eurotakoa da. Ia 104 milioi euro. Inbertitu den euro bakoitzak 8,5 euroko itzulera izan du. Edo beste batera esan da, 8 aldiz biderkatu da egindako inbertsioa. Bestaldetik abiadura handiko trenari helduz, oraindik ez dakigu nondik egingo den Euskal Y-aren eta Nafarroako linearen lotura. Hori erabaki aurretik zundak eta hidrogeologikoak egiten ari dira eta behin emaitzak jasotan, ekaina aldera aurre ikusten da adostasun batera heltzea. Alderren artean desadostasun handiak ikusten dira ordea Eusko Legebiltzarrean hizpide izan dute gaia ikus dezagun.
17 urte dira abiadura handiko trenaren proiektuarekin hasi zirenetik. Euskal Y-rekoaren gainegituraren zatirik handiena egina dago, naiz eta oraindik zati esanguratsuak egiteko dauden. Nafarroan aldiz atzeratuago doaz, azpiegituraren eren bat amaitzera ere ez baitira heldu. Eta bi hauen arteko lotura nola dagoen, bada oraindik erabakitzeke nondik egingo den, Ezkiotik edota Gasteiztik. 2024ko ekaina baino lehen erabaki behar duten Nafarroako abiadura handiko trena eta Euskal Y-rekoa nondik lotu. Behin betiko erabaki hartu baino lehen zundaketa hidrogeologikoak egiten ari dira, eta horiek ekainan amaitzan adostuko dute zein lotura lehenetsi. Iruña eta Gasteiz sakanatik barrena lotzea Ezkio itsasoko aukeraren aldean 3 aldiz merkeagoa litzateke, 700 milioi euro inguru, Gipuzkoako aukerak 2.000 milioi euroko aurrekontua baitu. Horiek ala Eusko Legebiltzarrera eraman dute gaia eta alderdien artean desadostasunak loratu dira. Batzuek argi dute HTaren proiektua ez dela ezbaian dagoena. Esaterako Susana Corcuera sozialistak argi du HTaren alde egiten duela, baina bi aukeren azterketak amaitu gabe daudela azpimarratu du eta behin horien berri jakitean ekainean erabakiko dela 3 gobernuen artean zein aukera lehenetsi. Carmelo Barrio Popularrak ere tren azkarraren alde egin du, eta kasu honetan Gasteizko lotura lehenetsi du. EAJak berriz Espainiako gobernuari leporatu dio inoiz ez dela proiektu honekiko borondate politikorik egon. Jeltzaleak tekniko eta adituek aztertutako datuak jarri ditu mahai gainean, eta bi aukeren artean aukeraketarik egin ez badu ere aditutako datuen aurrean badirudi bere favoritoa Ezkioko aukera dela. Izan ere esan du ingurumenean eragin txikiagoa izango duela tuneletik igaroko delako, eta merkeagoa izango dela. Aldiz HTaren beharra ezbaian jarri dutenek argi hitz egin dute Legebiltzarrean. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk tren sozialaren alde egin dute, iritzita HTA diru xautzea dela. Mikel Otero Subiranistak adierazi du Gasteiz eta Nafarroko lotura erdiprezioan egin daitekela HTrekin alderatuz. Dagoena berritzeko aukeraren alde egin du, merkantzientzako baliagarria izan daitekeen trenbidea berritu daitekela gaineratuz eta bidan dauden herritarrei zerbitzu bat eman baiti ezaiokete. Nafarroako gobernuaren desioa bete da, azkenik Irulegiko eskua ezingo da marka komertzial modura erregistratu. Hau da, aurkikuntzaren irudia libre erabiltzen alko da azken hilabeteotan, hainbat erakunde pribatua ahalegindu dira Irulegiko eskuaren gaineko eskubide komertzialak eskuratzen, baina gobernua tinko saiatu da hori eragozten, eta zer egin horretan patenteen eta marken Espainiako bulegoaren babesa jaso du azkenean. Zehazki bulego horrek ebatzi du Irulegiko eskua ez dela behar bezain bereizgarria eta horrez gain herritarrek nekez hautemango dutela marka bat bezala nabarmendu duten ezezkoa erabatekoa dela. Hain justu gaur bete da urtebete Arantzadi Zientzia Elkarteak Irulegiko eskuaren berri eman zuenetik. Izan ere 2022ko azaroaren 14 deitu zuten hortarako agerraldira Arangurenen, orduan jakinarazi zuten hizkuntza baskonikoan orain arte agertu den testurik zaharrena eta luzena aurkitu zutela. Gogora ekar dezagun. Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten istorioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste. Bada Irulegiko eskuaren berri eman zela urte bat bete den honetan, gaiari heltzeko Iruñera joko dugu jarraian 4 lerroko idazkun bat zuen esku formako piezak lehen hitzean, sorionekun idatzerik ala aurkikuntza horrek frogatu zuen inguru horretako herritarrek baskonikoz hitz egiten zutela garai hartan eta hizkuntza horretan alfabetatuta zeudela. Leire Martinez lankida dugu kameraren beste aldean, eguerdion Leire.
Karol, zer moduz, aski ongi erranduzun gixan, erromatarrak heldu zirenerako, hemen Nafarroan, Euskal Herrian, Iruñ herrian, euskaraz mintzatzen zen eta euskaraz ere idazten zen. Aldezarritik ez oso urruti, Kuenkatik aldeen aranean dago, Araguren aranean kokatzen den Irulegi mendiaren kaskoetantzari elkarteak indusketa lanak egin zituen eta bertan brontzesko esku bat topara euskarazko idatziak aurkeztu zituen. Albistea duela urtebete eta zangoz goiti paratu zuen. Irulegiko eskua deiturikoa arkeologiak euskaldunoi ematen digun izugarrizko aurkikuntza da. Iruñaren ondoan, erromatarrek Kristo aurreko lehengo mendean zuntxitu zuten herrizka baskoi batetan, ate batetan iltzatzeko brontzesko xafla bat aurkitu da. Xafla esku baten itxura du eta testu bat darama industua. Eta 2000 baino urte gehiago duen testu hori euskaraz dago. Beno, aintzin euskaran egina dago. Hau da, orain dela 2000 tapiku urte erromatarrak Euskal Herrira iritsi ziren garaian baskoiek erabiltzen zuten euskararen aintzindarian. Horiek ala hezkuntza zarituko gara orain, izan ere gurasoen, euskalgintzaren eta gizartaren aspaldiko aldarria da Iruñeko aurre eskoletan murgiltze eredua jartzea. Hau da, aurrek euskaraz ikasteko eskubidea izatea. Zer berri dugu honen bueltan, Leire? Aurre eskoletako plataformako gurasoak eta euskalgintzak murgiltze eredua eskatzen dute Iruñean 03 aurre eskoletan. Izan ere, momentu honetan Iruñean dauden 12 aurre eskoletatik bakarra euskeraz delako. Eta kontuan hartuta, gero eskolaratzen diren horiek euskaraz ikasten duten kopuruaren 30% dela, ez da bidezkoa bakarrik aurre eskola bat euskeraz izatea. Azaroaren 26an mobilizazioa iragarri dituzte urraketa honekin bukatzeko helburuarekin. Euskararen aurre eskoletako egoera ez da xamurra Iruñean. Duela 30 urte bezala jarraitzen du, atera bideri gabe. 12 aurre eskoletatik bakarra dago murgiltze ereduan, Txantreako Izartegi aurre eskola. 2018an Bildu udalera sartu zenean, 3 aurre eskola gehiago jarri zituen murgiltze ereduan, hau da, euskaraz. Eta aldaketa kolpetik ezarrita egotzita, oposizioak errekurtsoa paratu eta berriz hasierarako egoerara bueltatu zen. Bien bitartean, aurreskolak euskeraz gurasoen plataformak, aurrak euskaraz ikasteko eskubidearen aldarri eta borrokari eutsi dio. Eta datuak mailaren gainean paratuta, Iruñeko 135 haur kopurua da euskeraz ikasten duena eskolan, eta beraz, behar horiek asetzeko aina eskatzen dute. Donibane auzotik Iruñ herrira. Ezin baitugu ahaztu, ume guztiek dutela euskara ikasteko eskubidea. Hala bada, gaurdanik, Nafarroko gobernuari eta Iruñeko udalari garbi exijitzen diogu 03 aurrentzako eskola murgiltze eredua zabaldezan Donibanen eta euskararen bazterkeriarekin bukatu dezan. Horrela, Iruñea 4 esparru geografikotan banatuz. 4 esparru horietan, aurre eskoletan, euskaraz ikasteko bermea eskatzen dute. Euskalgintzaren laguntzaz, plataformak bertzeren artean Donibanen eraikitzen ari diren aurre eskola berriak murgiltze eredua izan dezan eskatzen dute. Mobilizazioak iragarri dituzte azaroaren 26rako. Udaletxe aintzinean kontzentrazioa eginen dute. Gaizlatuta berriz datorren asteko larunbatean emakumearen kontrako indarkeriaren aurkako eguna izango da eta baliatuz Nafarroako gobernuak sexu indarkeria mota guztien aurkako sentsibilizazio kanpaina aurkeztu du. Zertan datza honek, Leire? Azaroaren 28 ate joka dugu, eta egun hori probestuz Nafarroako gobernuak kanpaina bat ezarri du abian. Indarkeria sexualaren aurkako kanpaina hain zuzen ere, harremanetan berariazko adostasuna aldarrikatuz.
Salaketek gora egin dute Nafarroan, Foru Erkidegoan. Urtarrietik irailera 276 sexu indarkeria salatu eta erregistratu dira erkidegoan. Eta salaketa horien 173 30 urtetik beherako emakumeek jarri dituzte. Azaroaren 28ean soa pausatuz, Nafarroako gobernuak sexu indarkeria mota guztien aurkako sentsibilizazio kanpaina aurkeztu du. Horren bidez, gizartea eta kultura aldatzeko beharra azpimarratu du. Harreman sexualak eta afektiboak ezartzeko berariazko baimena noski barne hartuta. Kanpainak aldarrikatzen du emakumeek askatasuna dutela beren ingurunearekin nahi dute moduan harremanetan jartzeko. Eta keinu bat, edo janzteko edo aritzeko manera bat, ezin dela ulertu noski nahi ez duten loturak ezartzeko baimen gisa. La prevención es una herramienta poderosísima para romper este ciclo de violencia machista y trabajar para educar a nuestra juventud en el consentimiento, en el respeto y la igualdad es un deber que tenemos como representantes públicos. Datuak plantan ezarrita, joan den urtean zehar, Nafarroan 2021ean baino 280 salaketa gehiago erregistratu ziren. Eta guztira, ia 2000 izan ziren. 126, 30 urtetik berakoek paratu zituzten. Horietatik 254, hau da, 113, sexu indarkeriagatik izan ziren. Nabiko datuen arabera, horrez gainera, Foru Lurraldean emakume bat eraila izan da urten. Azken hamarkadan 18 izan dira. Indarkeria sexualarekin finitzea beraz, Nafarroako gobernuak abian ezarri duen kanpainaren helburua. Nafarroatik datoze berriak ala, nazioartera salton, boliviarrak kalera atera dira urre mehatzen esplotazioaren kontra. Gobernuak erabakiarekin aurrera jarrai ez dezan ingurunean adituak direnak babestutako baso zonaldeak direla argudiatzen dute. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak ekarri du gaia gurera, Erne. Milaka izan dira Boliviako La Paz hiriko kaleak hartu dituztenak. Gobernuak urre mehatzeak esplotatzeko kontzesioak eman nahi ditu eta horren kontra agertu dira herritarrak. Astearteko mobilizazioak izan dira esanguratsuenak. Besteak beste 15.000 mehatzarik garraio publikoaren zerbitzua gelditzea lortu zuten. Mehatzaritza kooperatibek bestetik Luis Artzeren gobernua presionatu nahi dute erabakiarekin aurrera jarrai dezan. Ingurumenean adituak direnek urre mehatzeak dauden zonaldeak babestutako baso zonaldeak direla argudiatzen duten arren, kooperatibek euren esplotazio lizentzien alde egin nahi dute. Urre mehatze honetan gainera merkurioa eta metal toxiko erabiltzen dira lurrarekin lan egiteko Satrustegik azalduko digu zer suposatzen duen horrek. Esan bezala, babestutako zonalde bati buruz, ari gara Madiri Parke Naturalean kokatuta dago Boliviako ipar mendebaldean eta ia 19.000 kilometro karratu dituen erreserba bat da. Hemen, urre erreserbak ibai ertzeetako ondo-ondoan kokatuta daude eta mehatzariek urrea lurretik banatzeko merkurioa erabiltzen dute. Esan gabe doa hortaz merkurioaren toxikotasuna mehatxua dela bai inguru girorako, baita ere bertan bizi diren pertsonentzako ere. Eliana Torriko aktivistak dio metal toxiko hori erabiltzeak iturri hidriko garrantzitsuenak, hau da, ibai garrantzitsuenak kutsatzen dituela. Bertako komunitate indigenen elikaduraren oinarri ibaiko arrainak direla jakinda egoeraren larritasunaz jabetu daitezke. Horrekin batera mehatze honen esplotazioa ilegala dela diote adituek. Urrearen esportazioa izan zen duela 2 urteko esportazio nagusia, sektore honen hazkundea oso azkarra izaten ari da eta beraz babestutako zonaldeak ustiatzen ari direla salatzen dute komunitate indigenek eta aktivistek. La Pazeko alkateren Iban Ariasek argi adierazi du urreak hiltzen gaitu. Gobernua prest agertu da erabakiari buruz hausnartzeko eta aktivista eta adituekin elkartzeko. Satrustegiri entzun diogu nola Boliviako esportazio nagusia urrea izan den Bolivian gasaren eta zingaren aurretik, bada horrek komunitate indigenak ditu biktima nagusi batez ere emakumeak. Merkatuek urrean jarri dute fokua, atzerriko merkatuek erosi
bertakoek, boliviarrek, ustiaketa lana egiten duten bitartean. Emakumeak dira gainera gehien bat merkurioarekin zuzenean lan egiten dutenak, horrek suposatzen duen ondorioekin. Euren etxea zen oiana suntsitu dute, zuhaitzak zeuden tokietan orain makinak daude eta euren osasuna bigarren plano batera pasada, interes ekonomikoek entzungo egiten dute. Bidena azpimarratu, merkurioaren erabilera debekatuta dagoela. Are gehiago Boliviak 113 herrialderekin batera mina mata hitzarmena sinatu zuen, zeinetan merkurioaren erabilera debekatzen zen. Baina halako kasuetan ikusten dugu ez dela bete. Hori gutxi ez, eta Bolivia da merkurio gehien erosten duen herrialdea. Gainera, urrea bukatzen den zerbait da, bertakoen ingurua suntsitu, bertakoen ongizateari erreparatu gabe. Eta, kasu horietan noski, hirietara joatea behartzen dituen egoera bat da, honakoa betiko lelo. Enpresek dena ustiatu ondoren beste zonalde batera joaten dira ustiatzen jarraitzeko eta merkatuaren eskakizunei erantzuteko. Gauzak horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Laster gara bueltan, albiste gehiagorekin. Kaixo, ongi etorri hemen saiora, eta gaurkoa esan gaia potentea dugu. Violentzia obstetrikoaz hitz egin nahi dugulako. Podcasta eta bide laguntzak eskaini izan ditu Zabaletik Mundura proiektuan, eta amatasuna eta feminismoa alikatu du bere hitzetan, beti bere jardunean. Eta baita ere, emakume askoren hitzak bildu izan dituz bere jardunean. Aurpegia bai, baina ahotsa nirea den arren esperientzia asko tokia aukiko dutela gaur kontan ere. Gaur eta hemen, nola aurkeztuko zenuke zeure burua? Zer galdera ez daia. Gaur eta hemen emakumea, ama, autonomoa, autoexigentea, oso autoexigentea, eta kritikoa. Agian bihar beste orden batean joango lirake adierazpen horiek, baina bai, iruditzen zait, emakumetasunetik bizitzen naizela eta une oro, geroz eta gehiago, amatasunak ere arrakalatzen du pixka bat emakumetasun hori, baina autokritika hori ere feminismoari esker ulertzen dut nik, etengabe kuestionatze hori, eta hortaz, emakume feminista eta beste gauza asko, Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Gorka Julio, eta Laioskop ekokidea, kaixo Gorka, eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Komun digitalen gakoa bada baliabide horiek konpartituak eta eskuragarriak daudela komunitatearen onurako, ezta? Baina zer dira zehazki komun digitalak? Bai, dirudi zaila dela azaltzen, baina seguruenik gaina Euskal Herrian eta euskarak eta euskal kulturak eta digitalidadea asko hitz egiten da, baina behar bada aukera bakarrenetako bat daukaguna hor zabaltzeko eta sozializatzeko eta edapena lortzeko dira komun digitaletan sinistea. Hau da, eduki digitalak zer diren edo nork ulertzen du, ikusentzunezko edukiak, testua, audioa, edo zendalako edukia, baina komun digitalak dijoazte pixka tarago. Ideia da, direla baliabideak, bai,
dago komunitate batek baliabide horiek zaintzen edo sortzen edo nolabaiteko beraien zuzentasuna edo egokitasuna behiratzen, eta gaina dago gobernantza bat horien inguruan. Hau da, argi dago zer egin daiteken eta zer ez eduki horiekin, eta eduki horiek sortzeko edo ez, ere, arau batzu daude. Adibidez, eduki libreak izan daitezke edo Wikipedia jarri daiteke nolabait komun digitalen adibide gorena nolabait. Wikipedian dago eduki pilo bat, eduki hori libre dago, eduki hori sortzeko badaude arau batzuk, irizpide batzuk, gobernantza bat, eta liberan dago komunitate bat horiek sortzen. Bueno, hori dira komun digitalak. Eta aukera handia daukagu, edo aukera baino, pentsatu beharko genuke komun digital horien sorrera garrantzitsua dela, gure kultura eta digitalidadean ere, pausoak aurrera emateko. Wikipedia jarri duzu adibidetzat, baina zeintzuk dira komun digital horien ezaugarriak? Aipatu duzu libreak izan daitezke. Bai. Komun bat kontsidatua izateko da, jende askok erabili ahalko duela, gobernantza bat dagoela eta komunitate baten inguruan eraiki dela, edo komunitate batek erabili dezakela. Horrek zesan nahi du. Askotan, gauza eduki horiekin edo baliabide horiekin gauza asko egin aldirera. Ze bestela ez da komuna. Ez da, bai? Eta erabiltzeko zer egin behar dugu? Argi euki nola erabili. Izan daitezke lizentzia libreak dituztelako, eta orduan badakizu aitortuta, edo ez, edo baliabide hori hor dagoela eskura ezaugarri batzuekin, adibidez, aipatu behar dut, edukia. Baina edukia gero nik erabili dezaket, bai? Adibidez. Orduan, horrek zertarako ematen du aukera? Ematen du aukera horrekin gero gauza askoz gehiago sortzeko. Orduan, behin eduki gutxi eta baliabide gutxi ditugula, sortze ditugun horiek gutxiak berrerabiltzeko aukera ematea, eta hartara izan prentsa, izan telebista, izan beste sortzen ditugun edukiak baliatu behar baitugu gauza ezberdinak horiekin egiteko, demaguna testu edo audio edo bideo batzuk nahaztu, eta horrekin unitate didaktiko bat eraiki dezakegula, horrek inspiratu alduela gidoi bat, eta hor baimenak batzutan inkluso ordainpekoak izan daitezkena, baina badagoela argi nola erabili eta nola komun horiek baliatu beste gauza eratorriak sortzeko. Gobernantza eta komunitatea aipatu duzu, nolakoak dira komun digitalen inguruan sortzen diren komunitateak? Oso anitza dira. Hori interesgarria da, ere. Aipatu da adibidean, Wikipediarenean oso argi dago nola editatu behar den, zein den editatzeko bidea. Beste batzuetan arauak beste batzuk dira. Eta sortzen den hori ere ez dago hain argi nola eratzen den. Adibidez, hor badaude sare sozial libreak, Fedibertsoan biltzen direnak, Mastodon, .eus eta horrelakoak, igual batentzako ezaguna direnak, hor sortzen da edukia, eta hor dago komunitate bat, nolabait, posible egiten sare sozial hori existitzea. Hau da, badago tekniko talde bat, jente talde bat, bildu dena, eta egiten duena posible komun hori eraikitzea. Komun hori ez da eduki bat, da posibilitatea zuk sare sozial horretan egoteko eta zehatzeko, adibidez, ez? Beste bat izan daiteke librezale. Da, euskarazko softwarea, euskarazko programak guk eukitzeko eta lokalizatzeko, software libre horiek hartu eta itzultzen dituzte, lokalizatzen dituzte euskarara, esaten da, ez dara bakarrik itzultzea, baizik eta ekarri behar da ere nolabai gure kulturara, eta ez, adibidez, egunak ez dira berdin esaten inglesez edo gazteleraz edo. Hori egiten dute, eta horri esker, hor badago jende bat, komunitate bat parte hartzen, badago ere gobernantza munko bat, dala azkenean asamblea bat, nun erabakitzen den zer emango zaion zen lehen ez txiko den, edo norbaitek egin nahi badu nola egin dezaken, ez adibidez urteetan egindako lanagatik badaude itzulpen memoria batzuk, eginda, badaude laguntza batzuk, eta beti dago komunitate bat nun galderak egin ditzakezun, hau nola itzuliko zenuken, eta hori da. Orduan oso anitzak dira, egon behar duena argi, nola egiten den gobernantza hori, pixkat, arauak, zein diren, jendeak errez izateko eduki horiekin, edo hor dagoen horrekin gauza berriak egiteko, edo hori egiteko. Librezte eta Wikipedia aipatu duzu, eta gurean bestelako adibiderik edo komunik badago? Bai. Beste adibide bat izan daiteke Gamerauntxia. Gamerauntxia da bideojokoen inguruan biltzen den komunitate bat, baita ere itzultzen dituztela, lokalizatzen dituztela zenbait zea, eta baita ere sozializatzen edo saiatzen dira euskararen jokoaren inguruko estena hori. Sortzaileen artean badaude hainbat bideo sortzaile eta ikusentzunezkoetan Iruña Astiz eta Jokin, eta badago jende talde bat horri, bada komunitate bat, ez dakik komun digital bat sortzen ari da, baina badira ezberdinak,
Beste bat, eta orain sortzen ari dena, izan daitekena da Common Voice proiektuaren inguruan. Common Voice da proiektu bat saiatzen ari dena, adimen artifizialaz asko hitz egiten ari da, azken aldia, baina adimen artifizialeko modeloek, hau da, horratzean dauden, programazio eta logika guzti horiek, behar duten askotan dira datu asko. Eta datu asko, horietako asko, komun digitalak dira. Edo komun digitalak izateak errezten du gero modelo horiek, hola esaten da, elikatzea. Ahozkoan falta zaigu asko. Hau da, gure ahotsa erazagutzeko, ahots sintesirako behar dugu datu andana. Eta ez dazkagu. Orduan, badago proiektuak Common Voice deitzen dena, Common Voice proiektuak jasotzen ditu jendearen ahotsak, eta gordetzen ditu. Eta hartara, guk dazkagu mostra asko, ahots anitz asko bildu behar dira gainera, ez duelako balio, aktoreak kontratatu, eta zen behar duguna da, erazagupen maila altuak lortu. Orduan, behar ditugu ahots anitzak, eta orduan, Common Voice saiatzen da hori egiten munduko hizkuntza pilo batetan, baina euskaraz ere bai. Eta horra gertu da, orain ekimen badago, gaitu.eus deitzen dena, eta horrek egiten du jendeak konbokatu Common Voice horretan parte hartzeko. Bi era daude parte hartzeko, bata da zuk horra gertzen zaizkizun esalditxoak hitz eginez irakurri ditzakezu, eta bestea, bigarren era parte hartzeko da, norbaitek hitz egindako hori ondo dagoen edo gaizki dagoen esateko. Zen balidatu behar da. Orduan, komun digital bat eraikitzen ari gara denon artean, dala ahots erazagupen eta sintesirako gero baliagarri izango dira, hau da, guri makinek ulertzeko eta makinek gure hizkuntzan hitz egiteko aukera emango diguna, eta hori denon artean egiten ari da. Komun bat da, komunitate batek eraikia, eta argi dago tresna horrek jartzen dituen gobernantza edo erak hor markatua daudela. Nola egin, parte hartzeko era batea o bestea. Adibidez, beste bat, hori. Gaitu.eus aipatu duzu, lehen librezale aipatu duzu, hezkuntzarako ez ezik gizartea egituratzeko ere ezinbestekoak izango dira komun aktiboak, komun digitalak, ez da? Ezinbestekoak. Eta azpimarratu nahi nuen hori bereziki garrantzitsua dela euskal edo komunitatean. Askotan gertatzen dugu, baina hau ez da berria, eta horregatik librezaleren garrantzia edo Fedibertsoan dabilen jendearen garrantzia, edo Common Voice elikatzen ari den, edo Wikipedia euskeraz elikatzen ari den garrantzia. Zengu askotan ez daukagu merkatutik kanpoko perspektiba batean lan egin behar dugu. Gure komunitatea oso txikia da, eta horregatik bakarrik, ez nahi sartuko ikuspuntu ideologikoago batean. Nentzako garrantzua ere dena. Baina hori kenduta ere gu oso gutxi gara, oso gutxi inporta diogu jendeari, bai? Eta orduan, aukera bakarrenetakoa izan daiteke komun digital horien bidez elikatzea gure komunitatea eta hortik eratorritako proiektu guztiak. Zen bestela, ez gera euskara, ez da mundu digitalean egongo. Oraintxe bertan arriskuan daude munduko hizkuntza pila bat, eta ez pentsa txikiak bakarrik direnek, incluso hizkuntza handiek dazkate zenbait arazo, pentsa guk ez badugu apostu zehatz bat egiten eta bideratzen ondo daukagun indarrapurra. Eta hori erabiltzeko edo berrerabiltzeko aukera handiak ematen dituzten bideak izan beharko dute. Gehien bat, komun digitalak ez bakarrik, ekimen herritarra, badira bestera batzuk ere hori indar hori fokalizatzeko edo sustatzeko, edo fokalizatzeko baino dibertsitate hori elikatzeko, zen ez da bakarrik dena indarra dena metatu puntu batean baizik eta sortzen den hori gero berrerabili, kopiatu, edatzeko aukera erreztea. Hor dago gako. Orduan, etorkizun baterako, euskararen etorkizunerako ezinbestekoak badira komun digital horiek, ez? Eta gero eta gehiago izatea eta horiek bultzatzea, ez da? Nik argi daukat erantzuna, baiezkoa dela, baina, beste norbaitzuk, beste iritzi bat izan dezakete. Beste batzuentzako izan daiteke merkatu logikan sortzea eta industria kultural, kapitalista, erraldoi bat eraikitzea. Nik uste bide horretatik ezer gutxi lortu dezakegula, egon daitezkela kasuistika batzuk eta norbaitzuk hor arrakasta lortuko dutenak, baina orokorrean bide hau hartzea ezinbestekoa dela. Bestalde, zuk defendatzen duzu Euskal Herriko komun digitalen gizarte erakundea beharrezkoa dela, zein izango litzateke bere eginkizuna eta zergatik defendatzen duzu hori? Era batea bestea egin behar dugu. Ni uste aitortzen badiogu komun digitale garrantzia. Ikusten badugu hori dela bide garrantzionetako bat, digitalidadean, ingurune digitalen perspektiban, euskara lantzeko,
era batea bestea nolabait erakundetu behar da. Honek esan nahi du, baliabide zornitu behar dela, zaindu eta... Alde batetik, ondare digitala mantentzeko. Jada dagoenari garrantzia eman behar zaio. Eta jada dagoen horri ere eman altzaizkio beste bizitza batzuk. Hau da, orain arte egunkarietan, aldizkarietan, telebistetan, eduki herritarretan egin diren lanak, eraman daitezke komun digitalen perspektibara, korpusak eraikitzeko, adibidez, adimen artifizialeko modelo horiek elikatzeko, forma konkretuetan egituratu behar dira. Eman behar etiketatu behar dira, landu behar dira, orduan, hoiei beste balio bat emateko, baina baita ere ondare bezala mantentzeko. Zenbat eduki galtzen ari gara. Hau da, sortzen badugu gutxi hori galtzen badugu ere, eduki batzuk igual ez dakate garrantzi gehiagik, orain pentsatzen naiz nik sortutako eduki pilo batekin, ez? Baina zenek ez du esaten hori norbaitentzako baliagarrianik. Eta, bueno, norbaitzuk, zerbaitek, nolabait, komun digitalen horien ondare bezala behintzat mantendu beharko lukela. Izan sortutako hori bizitza berri bat emateko, izan balore historikoa dakalako, edo izan antropologia lanak egiteko. Eta gero, bestea perspektiba da, ze estrategia garatu, komun digital hauek ez sortu direna, baizik eta sortzeke daudenak, aliketa gehien eta hobekien elikatzeko. Jada formatu egokietan, jada estrategia batekin gero, errezago berrerabili elikatu eta beste gauza batzuk elikatzeko. Hori da, pixkat. Orduan, erakunde bat sortu behar bada, edo egon behar du era bat, hori nolabait, horren garrantzia aitortuta, hori dinamizatzeko. Komun digitalak gero eta gehiago izango dira gurean, ezta? Eta, horien garrantzia zimarratu duzu Gorka. Gizartea horretaz kontziente da. Egia da, konparazioak ez direla onak, euskara, gure hizkuntza da, baina nola ikusten duzu egoera beste hizkuntza batzuetako komun digitalekin alderatuta? Eduki digitala badago, baina horietatik zenbada komuna, o komun digitala kontsideratu daitekena ez da inbeste. Egia da Euskal Herrian badagoela zenbait lizentzia libreak direlako, edo azkenean komunidadeak bolondrez eta voluntarioki eraiki behar izan duelako bere etorkizuna. Horan badago espiritu hori, edo, Wikipediari begiratzen badiogu, ez gaude gaizki posizionatuak. Hor, kriston lana egin du Wikipediako Euskal Elkarteak sortu zenak, eta horri esker, eta voluntario andana bati esker, hor kriston lana egin da. Beste arlo batzuetan okerrago gaude. Common Voice lehen aipatu den horretan, adibidez katalanak oso aurretik doaz. Oso lanketa potente bat egin dute, ia kokatzen diena, gaztelera baino beto, inkluso kokatua daudela mundu baian. Hori izugarria da. Orduan, Wikipedian ondo, Common Voiceen bueno, eta orokorrean bagabiltza, esan daiteke bagabiltza. Nik uste garrantzua dena da sozializatzea beharra hau, eta edozein eduki, ez bada ere, eduki zehatz batzuk komun digital horien perspektiban, edo eduki libre, erabilgarri, berrerabilgarri, perspektiba horretan kokatu behar direla. Eta hori sozializatzea garrantzua dela. Euskal komunitatea badabiltza ez da, baina gizartea kontziente. Hago izan beharko luke agian, eta kooperatibismo digitalaz, hainbat kontu agian arrotzak diren horiek, disko kooperatibismoa, DAOak, azaltzerik... Bai, hor, amalgama handi badago. Hemen badago tradizio handi bat lan kooperatibismoaren inguruan. Lan kooperatibismoa beste lekuetan ez bezala hemen bereziki garrantzua da. Hau da, zertarako elkartzen gara kooperatiba batean? Elkarrekin lan egiteko. Beste leku batzuetan elkartzen dira kontsumitzeko, edo zerbitzuak elkarri emateko. Hemen lanaren inguruan ere izan da. Baina kontsumaren alorrean gauza berriak ikusten ari gara, burujabetzari lotutako molako alorretan, bereziki energia, telekomunikazioak, hor daude Goiener, hor dago HCOM, Abaia, edo Izarkom, telekomunikazioetan, energia gara. Perspektiba horretan sortu dira kontsumo aldetik, baina baita ere, alor digitalean sortzen ari da plataforma, nolabait, kapitalismoari aurre egiteko kooperatibismoak sortu ditu tresnak. Adibide bajarriko dut eta ulertu bat. Plataforma kooperatibismoa azkenean jaiotzen da pixkat bereziki raiderren eta mugimendu horretatik. Ideia orokorragoa da, baina erabiliko dut adibide hau. Beraien lana duintzeko, Globo, Deliveroo eta horrelakoetan, esplotazioan oinarrituako teknologia dira. Ez bakarrik teknologia digitala, baizik eta azkenean egiten dutena da arautegi juridikoa saltatu eta azkenean innovazioa
hori da, jendea gehiago esplotatzeko mekanismoa bilatzea. Baina, sortzen da plataforma kooperatibismoaren ideia, eta ideia horretan kokatzen da, guazen duintzea gure lanak, elkarrekin gustatzen da gure lana, guazen elkartzea, ez? Eta nola da posible hori, nola egingo dugu posible? Erabatean bestean, bakoitzak egingo balu horrelako tresna, plataforma bat sortu, ez? Diot, aplikazio mugikor bat, igual ezinezkoa litzateke, horregatik sortzen dute adibidez CopCycle deitzen den tresna bat, dara softwaretxo bat, eskatzeko, bai? Eta hor mankomunatzen dute, munduan dauden, ez daki zenbat kooperatibek, erabiltzen dute tresna hori, bestela inoiz garatzeko aukera izango ez duketena, bai? Horrekin, tresna badago, denok mankomunatuta pagatzen dugu eta kudeatzen dugu eta hobetzen dugu, eta gero, tokian toki jaiotzen dira kooperatibaz berdinak raiderrak antolatuta. Beraien lana autoantolatuta. Hemengo nolabait espiritu, lan kooperatiben espirituari jarraituta, puntu batean, ez? Beraien lana ondo antolatzeko, beraiek erabakitzen duten antolatzeko, eta horrela jaiotzen da adibidez, Eraman, Gasteizen, edo Ziklope Iruñan, eta Baionan ere, orain jebetan. Orduan, dira, bi dimentsio, ez? Orduan, plataforma bat dago, nun mankomunatzen dugu esfortzua eta digitala aukera posible egiten duena, ez? Tresna digital horiek garatzen, eta gero azpian, tokian toki sortzen dira kooperatiba horiek. Software hori erabili dezaketenak, eta gaina kuriosoa da, adibidez. Software hori erabiltzeko kondizioa da zu ekonomia sozialeko edo kooperatiba bat izan barzarela, irabazi asmori gabea, edo baditu zenbait ezaugarri, bestela ezingo zinukena erabili tresna hori. Eta orain gainera, eta hori da polita, plataforma kooperatibismoaren perspektiba horretan hemen, eta hori nahiko berria da eta hemen gertatzen ari da, behar bada gure tradizio kooperatiboaren ondorioz, edo badago beste olatu bat, 5. olatu bat, kooperatibia txikietan oinarrituta, zerbitzu kooperatibietan oinarrituta, konsumo kooperatiba berriak ere bai. Eta plataforma kooperatibismoaren era hau ere hemen jaiotzen ari da. Adibidez sortzen ari da Euskal Herri mailan erdian kokatzen den federazio antzeko bat. Zertarako? Gora malima dago aplikazio hori. Beran, tokiko, Gasteizko, Iruñeko, erdian, kudeaketa errezteko, inbertsioak errezteko, beraien artean laguntzeko Euskal Herri mailako federazio bat eraikitzen ari dira. Ze forma hartuko duen, ez dakigu, baina ari da gertatzen. Eta hori dena da, kooperatibismoak berritze bat gertatzen ari dalako, eta hemen hitz egiten ari ginen digitalidadea edo teknologian, eta gizarte berrikuntzan, zen ez da bakarrik teknologian, eragiten ari da. Eta hor dago arrasto bat. Hor ikusten ari gara ja emaitzak. Eta kooperatibismo digitalaz gabiltzala, Olatu Kop, Gezki, lankidegin artean bideratzen duzue Kop Fabrikako ikerketa hildoa, zer da? Kop Fabrika da, eta gaina 17 ostiral honetan aurkezten da, eta gaina izen emateko aukera dago. Berez, oinarrian da formazio bat, zure proiektu kolektiboa, kooperatiba edo ez du zertan, elkarte bat eraiki beharrezu, hori bai, nolabaiteko ekimen ekonomiko bat gauzatu behar badezu, eta kolektiboki hori bideratu nahi badezu, formazio bat ematen da, formazio horren ostean edo tartean bidelagun bat ere esleitzen zaizu, saiatzeko lehenengo pauso horiek edo zauden fasean, zen batzutan da rekonversio bat, batzutan da bi pertsona dakaten ideia bat eta nahiko luketena kooperatiba bezala bideratu, batatan, eta orduan bidelagun bat ezartzen da laguntzeko, eta gero dauzka baita ere ikerketa eta saretze hildoak. Saiatzen gera, kooperatibismoa dauzkan erronka berriak ikusita praktikotik, etortzen zaizkigun kasuistikatik gehien bat, behiratzen zein izan daitekeen interesgarriena, eta horiek ikertzen eta aztertzen dugu Gezki eta Lenki kideekin laguntzat, eta atera ditugu zenbait baita ere material, horri lotuta, daudenako fabrika.eus webunean, eta gero daukagu baita ere saretze estrategia bat. Zen bidelagunak balima daude da, bidelagunak sortu inbar dira ere. Hau da, saiatzen ari gara, eta urteak daramatzagu, 8. urtea da, garatu gulako metodologia bat, urtero berritzen duguna, zen geha animatu batzu, baina ja pixkat estabilizatua daukagu, eta baita ere daukagu bidelagun eskola. Hau da, bidelagun izan nahi duten horien nolabaiteko eskola. Eta gero dago saretzea, azken finean antolatzen ditugu jardunaldiak, ekimenak, eta ekonomia soziala eraldatzaia
sozializatzeko eta kooperatibak sortu edo eraiki nahi dituzten pertsona horiek guk izan ez genuen behar bada bidelaguntza izateko. Gure garaian joan ginen gure kasuan garapen agentzietara eta ez genuen nahi genuen laguntza hori lortu, orduan esan genuen eta autonomiatik eta ekonomia sozialak daukan, perspektiba autonomo horretatik esan genuen, goazen sortzea zerbait, eta hori da Kofabrika. Kofabrika aipatu duzu, bertako kidea zara ezta, eta horrez gain, Talioskopeko kidea bazara, beste kooperatiba baten inguruan ere galtuko dizut. Talaios da nire kooperatiba, nolabait esateko gauden kooperatiba. Dedikatzen da gara pixkat teknologia libreak inguruan, baina bai formazioa, aholkularitza eta garapenak egitera. Eta beste alor batetik, Kofabrika daka zerikusia horretan, dedikatzen gara azken aldian ere proiektu kolektiboak edo kooperatiboak sustatzeko prozesua laguntzen. Hartara laguntzen ari gara oraintxe bertan Pirineoan, Nafar Pirineoan, edo egon gara beste leku batzuetan, Enkarterrietan, edo Zumaian. Hor, gure helburua bada ere gainera kolektiboak alduntzea, ekonomia sozial hori tokian toki sustatu nahi badute, egin alizatea. Eta gero, proiektuak, bide laguntza ez bada nahikoa Kofabrikatik, gero, zenbaitzuk eskatzen digute, ia zerbitzu bezala, laguntzea behien proiektu kooperatiboak horreateatzen. Hortara dedikatzen da, eta hor, badago atal bat, dala garapenari bideratua. Hau da, garapen informatikoa, alde da teknologia libreetan, eta bereziki, orain arte, webgintzan egon gara, WordPress teknologia bereziki erabiltzen, baina azken aldian, Odoo izeneko RP bat, dala enpresak kudeatzeko tresna baten inguruan ari gara lanketa oso interesgarriak egiten, eta gero garapen espezifikoak, bezeroen beharretara egokitzen gara, eta aldela teknologia horien asketa batekin, ematen dugu zerbitzua, zure enpresan behar duzuen hori jartzeko edo martxan jartzeko. Eta gero saltxero batzuk garenez, ere beste saretzen maila batzuk ere egiten ditugu, eta horien artean dago Latukop dala ekonomia sozial eraldatzaeko sarea, eta hor parte hartzen dugu nahiko eraktiboan, Talaios bezala, beste 60 ekimenekin batera, Latukop osatzen dugu ekonomia sozial hori Euskal Herrian bestera batea esaten genuen bosgarren olatu hori pixkat xaxatzen, sustatzen eta hortia. Euskal Komunitatea orduan badabil, ezta? Badoa komunitate hori sortzen, ezta? Kooperatibismotik edo komun digitaletik, eta text.es elkartearen eginkizunari buruz gaituko dizut oraingoan. Bai. Beste saretze horietan batzu dira, Olatuko bezala, dela Euskal Herri mailan, ekonomia sozial eraldatzea sustatzeko perspektibarekin jaiotako sare hori, eta beste bat da text.eus, webgunea hori da, eta elkarte horrek biltzen ditu, bai ekonomia soziala eta bai teknologia libreak. Helburua da, ez da dila izan bakarrik Talaios, ez da dila izan Euskal Herrian daude zenbait eragile teknologia libreen inguruan eta ekonomia sozialaren inguruan inkietudia balimakate, saia gaitezen elkarrekin proiektuak edo amankomunean zerbait sortzen. Orduan, bereziki torrekua eraikinean horeretan batzen hasi garen kolektiboa gara, irekita dago, eta helburua litzateke texen bidez proiektu handiagoak edo arlo bi horiek elkarlotzen diren espazioan eragitea, ez? Eta hortan gaude, beste hainbat kidekin batea, adibidez Eskura Mobile, aplikazio mugikorrak egiten dituen proiektu bat, beste kooperatiba bat, eta hori. Orduan, text da hori, elkarte bat, software librea eta teknologia libreak, eta ekonomia soziala elkar biltzen dituen perspektiba hori, edo elkarte hori. Hainbat kontu azaldu dituzu, kooperatibak, elkartea, komun digitalak. Lehen azaldu duzu, nola gizartea kontzienteago izan behar duela, ez gizartea kontzienteago izan behar duela. Agian, hori naiteke modu bat edo gaurko beharrei erantzuteko, ez da? Zenbait gizartea kontzienteago izan, orduan, eta aukera gehiago egongo dira beharrei erantzuteko. Bai, eta edozen sozializazio ekimen interesgarria da. Gero, eta hori da behar bada aldatu behar duguna, edo pentsatzen, ez da, kontzientzia ez da nahikoa. Eta, hau da, konpromiso mailaren piramide bat izango balitz, jende asko konpromiso handitan garrantzua da, zen hori gabe ez goaz aurrera, baina aldi berean ere behar da
jende asko gauza txikiak ere egiten. Eta aldi berean gora eta bera egin dezaken jendea. Hau da, ez ditzagun jendea, la militante edo esfortzu handiarekin ari diren jendea ez dezagun guztiz erre baizik eta ez, eman aukera batzutan jeisteko eta kontrakoa asma dezagun ascensore sozial bat, kontzientzia maila gutxi dakatenetik konpromisoak hartzera. Hori da bide bat, eta gero materiala eta baliabideak. Hau da, oso argi eduki behar dugu, nolabait, gu proposatzen ari gara kasu batzuetan, zenbait alorretan, honek behar du impulso publiko bat. Nolabait, burujabetza guk dimentsio teknologikoan bakarrik, baina uste dut, hortan bakarrik gelitu behar dudala, zen bestela eskoluzatuko nintzateke, burujabetza teknologikoaren hildoa proposatzen dut. Burujabetza teknologikoaren hildoak eskatzen duena da, guk gaitasunaz gain, eukitzea baliabideak gure teknologia horiek baliatzeko merkatu irizpidez, kanpo nolabait, edo gaindi. Hau da, interesak gu jartzea mai gainean eta hor dagoen ekimen guztia bideratu alizatea, teknologia horiek guztiak gure erara, guretik sortzeko aukera izateko. Eta hori nola azkenean ze suposatzen du? Suposatuko luke, adibidez, gure sare propioa garatzeko aukera, datu zentru propioa garatzeko aukera, parte hartzen mekanismo demokratiko digitalak edukitzea, edota plataforma edo aplikazio propioak izatea estrategikoa diren lekuetan, izan osasuna, izan hezkuntza, eta bar. Hori da, bibildu behar dena, eta horrek esan nahi du, materialidadearekin ere lotu behar dugula. Ez dala nahikoa kontzientzia, baizik eta ulertu behar dugu, igual elkarlan publiko kooperatibo komunitario bada, baina gure esku baino badirela eragile batzuk ere, multinazional handiei eman beharrean, hori garatzeko aukera, eta azkenean dakigunean datu horiek eta hor egongo den trataera hori ez dela egongo retorno bat, ez dela etorriko berriro bueltan, pentsa ezagun diru guzti hori bideratu dezakegula edo baliabide guzti hori bestera batzuetara bideratu ditugula arlo publikotik, arlo publiko komunitariotik, eta guri kudeaketan adibidez, kooperatibismotik askotan esaten dugu, arlo publiko kooperatibo komunitario hiruko horretan ere gauza asko egin daitezkela. Batzuk atenditu behar dira ehuneko ehunean publikotik, beste batzuk alor publiko komunitarioak zentzua dauka, eta kudeaketa sartzen denean, igual behar bada ekonomia sozialeko tresnak ere jarri behar ditugu hor. Eta hori da, finean, nik uste gizartea hor kokatu behar degula, eta teknologia ere denok ikusten dugu, eta denok aitortzen diogu kriston garantzia. Baina aldi berean, da hotzikeria, puntu batean. Esaten dugu, bai, teknologia garantzia handia dauka, baina denok ez dugu pentsatu ez da minutu bat, hezkuntzan, adibidez, gai bezala jartzeko. Ez dakigun, ez dugu pentsatu, noiz eta nola sartu behar den. Zertarako, zein tresnekin, eta ez dago plantamendurik. Eta plantamendurik ez dagoenean, plantamendua dago, ez gaitezen engaina. Hau da gertatzen denean, garapen, tokiko garapena, esaten dugunean, tokiko garapena ez badugu pentsatzen nola garatu nahi dugun, nola atera nahi dugun lurralde bat aurrera, hori datorrena dator. Eta datorrena da garapen lokal neoliberala. Eta berdin, eskoletan Google sartzen denean, Google Chromebookak sartzen direnean, edo beste eztabaida bada, baina teknologiak noiz eta zen paper jokatu behar duen erabakitzeko momentuan, ez? Hori da, eraman behar dugu perspektiba hori, eta teknologiak hori aitortzen badiogu garrantzia, perspektiba hauetan kokatu behar dugu gehiago, nik ez da esaten zerotik eunera, bai, bideratuak behar dugu perspektiba horietara gurekin bidea. Denbora galitu gara, eskerrik asko hainbeste gako emateagatik eta arrotzea egiten zaigun agian gai hau azaltzeagatik, eskerrik asko Gorka Julio Talioskopeko kidea gaur gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko sozialdiarekin, orain arte.
pasata iritsi da sozialdiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira eta Jon Antza. Eizo bioi, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Madrila begira jarri baino lehen, urtebete ez da, Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren berri eman zuenetik Arantzadik, mugarri historikoa izan zen, Euskarak 2000 urte baino gehiago dituela frogatu baitzen horrekin, eta askotan, urte honetan askotan entzun dugu ez, zorionekuak gu eta olako kontuak mugarria bai izan dela. Hori da. Nire ustez, hasiera baten boom bat izan zen, ez bakarrik Euskal Herrirako, baizik eta nazioa artean, eta asko entzun zen, baina somatzen dut behar bada boom hori gutxinaka galtzen ari dala, ez? Eta hori tristura handikin ikusten dut. Egia da, ezin dela marka bezala erregistratu, ez? Irulegiko eskua. Eta alde batetik zentzua dauko, zen nire ustez irudi publikoa da, simboloa da, eta denontzat izan behar du. Baina beste alde batetik, ez, Nafarroaren gobernuaren eskutan egotia ez dakit oso positiboa izango denik. Ze badakigu ez dela gobernu euskaltzale... Euskara ez dauela asko sustatzen eta bultzatzen. Hortaz, ez dakit, jarraitu beharko dugu, ez, ze ibilbide daukan, ez, Nafarroko gobernuak Irulegiko eskuaren zabalkuntzan, eta zer lortzen den, ze azkenian, bazauen, ez, Arantzagik eta beste elkarte batzuk, non nahi zuten, beste, ez dakit, kamisetak, ez, diskoak, olako produktuak argitaratzea nahi zuten eta ezin dute lortu ez orain, eta ez dakit zelan zabalduko duten Irulegiko irudia, baina nire ustez garrantzitsua da ez, oraindik jarraitzen euskaltzaleo garenok eta justu mundu honetan sartuta daukogunak badakigula zer suposatzen dauen Irulegiko eskua, baina badaz oraindik pertsona asko hori ez dakitela eta merezi dutela jakitzea. Hori ez, azkenean, frogatu da nolabait euskeraren aurreko edo euskera nondik datorren edo hizkuntza hori hortzela, baina frogatu da hori baino askoz importanteagoa den zerbait, eta da, bazegoela nolabait idazkera bat, nolabait egokitua zegoena, beste hizkuntzetatik hartutako alfabetoetatik eta hori idazkera hori existitzen zela, ez, euskerara edo euskera ezagite euskera diezaiok egun horri, baina euskera aurreko edo euskararen aurreko hizkuntza horrek, ez, edo porrotu euskera horrek erabiltzen zuena, bere normaltasunean, ez da. Eta horrek zientifikoki sekulako balioa dauka, jakina, sekulako aurkikuntza da, baina aparte kontakizun bezala ere, nik uste dut, hausten dituela zenbait gezur, ez, entzun izan ditugunak beti, nolait euskara gutxiesteko, ez, erabili izan diran gezur nazionalista espainiarrak, ez da, kasu honetan, ez, non, esaten den, euskara, ez dakit, besteak beste, ez dela, hori ez dela inoiz idatzia izan, adibidez, edo dela gauza bat, ez dena, ez, eta beraz horrek oso desoroso nola desentiaraze dituzun sektore gogoratzen baduzu duela urte bete, sekulako iritzi eta kanpaina mediatikoa ere gotzen, eta sareetan ere oso gogorra, Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren kontra, desprestigiatuz bai zientifikoki aurkikuntza hori, bai mezu ideologiko oso gogorrak botaz, ikusi genituen ere, mundu progre horretatik ere, olako gutxiespen handi xamar batzuk, eta oso mingarriak izan zirenak, eta urtebete geroago komeni da gogoratzea. Eta Maialenek esan duen hildotik, nik uste dute Nafar gobernuak aukera bat duela, Nafar ondarea eta Nafar historia eta Nafarroak suposatzen duena sustatu, ezagutu eta edatzeko, baina egia da, eta nik ere hori badakit, deskonfiantza eta mesfidantza handiarekin ari dela gai hau kudeatzen. Bestelako gai bati helduko diogu, Madrila begira jarriko gara, amnistia legeari buruz galdetuko dizuet azteko, izan amnistia legeak iurendik gora independentista eta 73 poliziari eragingo lieke, atzo atera zen testua, ez da, artikuluak, nori egingo dion, onartzeke dago, hala ere, prozeseko arduradun guztiei edo gehienei eragingo lieke amnistia lege honek, nola hartu duzu berria, zein egiten duzuen irakurketa?
Justo lehen komentatu izan dugu, hemen, prozesaren bukaera bat etortzen da horrekin, baina egia da bai polizia batzuko sartuta egongo dira, lege horretan barnean, eta hori bai esateki dago, ze azkenean garrantzitsuena da hemen prozes eta Puigdemont, Junqueras eta beste independentistek era libre baten buelta dezaketela, bai Puigdemont ezakigula noiz, baina behintzat buelta dezake lege honekin. Eta ni legea ulertzen dut era positibo batean, baina egia da badazela protesta asko bai eskuinean eta bai eskuin muturrean, ze eurentzat nire ustez ez da, eurak hasi die esaten lege honen aurka da zela, baina nire ustez investidura osoaren aurka da zela, eta Pedro Sánchezen aurka, nire ustez ez dakite ondo zer dan investidura legea, eta irten diela kaletara, kristoneko manifestazioetan, ni pentsetan hauen ez ziela hain jendetsuak izango, baina azkenean, demostratu dute, jendetsuak izan ziela, bai Madrilen eta baita, ni adibidez Andaluzien egon nintzen, Granadan, eta bai pertsona asko irten ziren kalera, baina gehien batez perfil batekoak, gizonak, aberatsak, edo bintzat markekin eta holan jantzita, eta perfil konkretu batena, eta nire ustez da euren privilegioak ez dutela nahi, ez dutela galdu nahi. Bai, hori esan dako egia, nik esanguratsua dela, hor badagoela idea nazional bat partekatua Espainia mailan, eta ulertzen da idea nazional horretan ez dela kabitzen Espainia beste modu alternatibo batean eraikitzeko posibilitatea bera. Eta hemen egon dira amnistiaren aurkako adierazpenak eskuinetik eta ezkerretik. Eta hori oso importantea da. Nik irakurri ditut, ezkerreko analista madrileñoak, oso ezkerrekoak eta bar, egun hauetan oso garbi izaten amnistia legea onartu behar delako, baina kontra nago, ez nago ados, eta hori irakurri legea bera irakurri baino denez. Nik uste dut, Maialenek aipatu den bezala, prozesaren amaituta zegoen, ez lehendik ere, baina ja erabat finikitatu egiten da, eta nik uste Pedro Sánchezen garaipen handi badela politikoki maila horretan. Alian nolabait, gaur egun, bentsat epe motzean, Kataluniak ez du mehatxu bat suposatzen Espainiaren batasunaren zat. Eta hori da, lorpen politiko bat, Pedro Sánchezek momentuetan lortu duena, ezta? Egia independentismoak lortu duela ere amnistia izena duen lege bat egitea. Hor espekulatu genuen asko, ez zitela amnistia dituko eta baina badirudi abokatuek, dena delakoek hori landu dutenek ikusi dutela, baitzen hori eraman behartzuela, bere ondoriak eduki zitzan. Gero, Irunen digora izan dira, ez da inondik ere independentistak eskatzen zutena, ez da inondik ere hori, gero zen legean ere aipatzen dela konstituzioaren barruan mugitu eta ibiliko direla, beraz, nik ulertzen dut, badela sektore independentista batzuk, ikusi ditugu, ez da dena bat ere pozik ere honekin. Ez kontua zen da, kontua da, horren aurkako erasoa eskuina eta ultraskuinaren aldetik hain handia ezaten ari da, zeinak nolabait kohesionatu egiten duen bai independentismoa, baina baita ere Sánchezen inguruan egon daiteken jendea, alegia errestu egiten du zenbait sektorek amnistiaren lege hau onartzea, nahiz eta sakonean kontra bai independentismotik eta bai Sánchezen ingurutik. Eta hor, atentzio mandu da sumar desmarkatzea azkeneko momentuan lege honetatik. Hori ez dakit azalpen zehatzik badago, baina oso harrigarria egin zaiz. Josek gainera, amnistia legeak zauriak itziko dituela adierazi du, baina bitartean eskuin muturrak gogor kritikatu du amnistia lege hau. Bolañosen eta eskuineko alderdi batzuen adierazpenak entzengo ditugu eta orain balatuko ditugu. Atropello va a tener una respuesta. Creo que debería irse de este país en un maletero el propio Pedro Sánchez. Esto no estaba en los programas electorales y por tanto hay un gran fraude electoral a la sociedad española por parte de Pedro Sánchez.
utiliza una herramienta, quizá la más poderosa que tienen las democracias, como es una ley de amnistía, precisamente para cerrar heridas y también para fomentar la convivencia y superar de una vez por todas un conflicto que hemos venido sufriendo, desde luego en Cataluña, pero también en toda España, que hemos sufrido desde hace más de una década. Queremos con esta ley cerrar heridas y queremos con esta ley resolver el conflicto político existente en Cataluña. Bueno, Brainsek esan du, ez, behingoz gatazka politikori bukatzea nahi dutela lege honekin, baina eskuin muturreko alderdien adierazpenak nahiko gogorrak, ez da? Adibidez, esan dute, Sánchezek herrigaletik alde egin beharko lukela kotxe bateko maletegian sartuta. Bai, azkenean, bueno, zer espero dugu, ez? Guk Amarra, Ayuso eta bestetik. Nire ustez, eurak, bai PP eta bai Voxeko alderdiak eta euren botanteek, sentitzen dute Espainia eurena dala. Ez, eta asteburu honetan bai egon gare batzuk hitz egiten, ez? Zelan Espainiako bandera bai eurena dela sentitzen dute eta alanera ebiltzen dute era politiko eta ideologiko baten, ez? Eta niri adibidez Espainiako banderak ez ditez askorik esaten, ez? Baina badaz espainol asko ez, sentitzen dutela euren ikur bat, garrantzitsu bat, kendu dietela, ez? Eta azkenean berdina gertatzen da gobernuarekin. Eurak sentitzen dute gobernu hau eurena izan behar dela, beti. Eta ez dute oposizio bat era legitimo batean egingo. Dena blokeatzen saiatuko dira, eta ez bakarrik inbestidura, baizik eta hurrengo legealdia, berdina, ez? Eta nire ustez hori ez da politika, eta ez da demokrazia. Eurak Pedro Sánchezen inbestidura eta amnistia legea diktadura bat bezala deskribatzen dute, baina nire ustez bestia da diktadura bat, ez? Da, ni egon behar naiz boterean, eta egin behar dudana, nahi dudana egingo dut, eta ez bada hori ateratzen, ez? Kaleetara irtengo dira eta horrelako protestak egingo dituzte, ez? Eta geroz eta gehiago ari dira eskatzen beste hauteskunde batzuk. Baina, uztailean hauteskundeak egon zian. Eta eurak, bai, naiz eta botoetan Feijóok irabazi, gero, era demokratiko baten, akordioak egon dira eta galdu dituzte. Hortaz, berriz egin behar ditu hauteskundeak Feijóok irabaz dezan, ez? Era orokor batean PPek edo Voxek irabaz dezan. Ez dauko zaintzu askorik, baina pena moten duzta zenbat eta zenbat babesa sentitzen dutela kalean. Bai, horazteko gauza bada prozesarekin bukatzea eta beste bat gatazka politikoarekin bukatzea. Bolañosek hori esan du, baina gatazka politikoa ez da bukatuko inoez Kataluniak bere etorkizuna erakitzeko eskubide eduki arte mundu guztia konstiente dela. Horren barruan dagoen gatazkan beste kapitulo bat da, baina ez da azken kapituloa izanen inondik ere eta ikusiko dugu urrengo urteetan edo urrengo belaunaldian edo dena delako azai hartatuko da. Nik uste, Maiarrenek ondo aipatu du, nik uste Espainiako eskubian badago kultura golpista bat, kultura inongo demokraziaren kulturarik ez daukana, boterea modu patrimonialistan ulertzen duena, eta gainera orain, nolateko aurrerantzako iesaldi moduko batean sartuta dagoena, ezta? Bere garaian, Felipe Gonzálezek hartzen zituen erabakiak, zeberak, teorian programa ezkertiar batekin aurkeztu zen, eta hori zen bere posizioa, marxismo hori gabeko ezkerra, edo hori. Baina bere erabakiak eta bere politikak askotan justifikatu zituen, berak gaztelera esaten zuen, ruido de sables, kuarteletan, alegia esaten zuen, kontu, zeren, segun zer den egiten duguna, estatu kolpe bat egon daiteke, edo militarrak aserretuko dira, edo dena delakoa, ez da? Eta orain, ikusten ari gara, nolabait alderdi sozialistak, segurazki lehen aldiz bere historian ausartu denean, alderdi popularrak berak ere proposatzen duen nazio eredu horretatik, edo gauz politika egiteko eredu horretatik, pixkatxo bat desbideratzea, gogoratu egon eta 55 artikulua alderdi sozialistak ere onartu zuela, hor beti egon dira nolabait batera, egon zen momentu bat Zapaterok ere, pixkat bere bidea edo egina izan zuena, ezta? Eta ondorioz, hortik pixkat desbideratu den momentuan, atera da, kasu honetan ez dira militarrak atera, oraindik,
baina atera da beste golpismo hori guztia, eta kaleetan gertatzen dena gauza bat da, baina hor dago sistema mediatiko oso bat, estatuaren aparato pila bat, kaleak dira parte bat, baina parte bat bakarrik. Ikusi dugu manifestazioak eta gainera Voxek greba orokorrera deitu du azaroaren 24 amnistia lege horren kontra. Estan dute ez, sindikatuek adibidez ez dute babestu greba hori, gainera legaltzat ez dute jotzen. Nola ikusten duzu? Nire ustez ari sortzen ez edo ikusten gatazka guztiak eta gatazka sortzeko era guztiak, ez? Eta horien artean saiatuko dira badana blokeatzen, baina ez dauko zentzu askorik. Hemen problema da askotan ez komunikabideek hainbeste eta hainbeste hitz egiten dugu hori buruz, ez? Garrantzia emoten dutzegula eta badazela hainbat pertsonak Voxen legitimazioan eta Voxen boterean sinesten dutenak, ez? Eta nire ustez, azkenean, eskerrak Euskal Herrian ez edo behintzat hemen Bilbon 50 pertsona inguru ez elkartu ziela bakarrik, eta nire ustez Voxek ez dauko inongo ez garrantzirik. Baina egia da, epail batzuk saiatuko direla manifestazioak egiten bai Kordoban, Salamankan eta Sevillan. Hortaz badaz, leku batzutan non bai Vox eta era ultraeskuin hori, ez, garrantzia daukonak eta pixua hartzen doazenak, ez? Eta nire ustez epaiak bai manifestazioa, konbokatzia eta protestak gobernu edo investidura edo amnistia lege baten aurka egitea, oso larria da, ez? Azkenean epaiak era transparente baten jokatu behar dute eta ideologia badakigu, euren ideologia daukiela, ez? Baina ez hainbeste edo bintzat ez eskuin muturra babesten duten epaiak egotia, niri era larri batekin ikusten dut. Euskararen kasuan, euskararen alorrean adibidez, ikusten ari garen horre guztiak ez zer ikusi daukaz. Nigo gogoan dut, Karo Rubirak aipatzen zuela hori asko, esaten zuen, esaten da, alderdi politikoak edo eskuinak epaiak manipulatzen dituela bere interes politikoen baitan, baina Karo Rubirak esaten zuen, ez da behar. Epaiak beraiek dira ideologia hortatik politika egiten dutenak, eta hori da kontua, ez? Europa mailan adibidez, Poloniari santzioa jarri zaizkio alderdiak, gobernuko alderdia zenak, orain gobernua galdu dute, baina zera sistema judizialean eskua sartzen zuelako, ezakiguna zer egin behar duen Europar Batasunak epaileak berak politika oztopatzen eta politika egiten saiatzen direnean Espainian hain nabarmen eta hainbeste urtetan. Herri honetan ezagutu dugu nola epaileek berek politika egiten duten eta euskararen gaian bezala beste hainbat gaietan ere, orduan, garbi dago horren atzean dagoela, estatua eraikitzeko edo estatuaren zutabetako edo botere bat, orduan, bere garean erreforma bat egintzan, galdera epaileak nork aukeratu garritu, edo epailean Consejo General de Poder Judicial ditzen hori Espainian, nork aukeratu behar du, epaileek berek edo alderdi politikoek hor eskua sartu behar dute. Hor dago sistemaren perversioa. Alde batetik estatu batuetan bozkatu egiten dira, edo aukeratzen ditu presidenteak barkatu, aukeratzen ditu hainbat epaile eta bar. Kontua, oraingo sistema, non alderdi politikoek ez daukaten gaitasun nahikorik, nolabait epaileen, momentu honetan, epailek aukeratu behar dute beraien gobernua edo beraien zuzendaritza, horrek suposatzen du praktikan betikotuko dela epaileen lege ultrakonservadore bat, baldintzatuko duena politika guztia. Orduan, horrei nola nork heltzen dio, edo nola erreformatzen den hori. Aldi berean, alderdi politikoen esku guztiak ere, bere arriskuak ditu, azkenean horren baitan egongo, baina hemen irakurketa da, estatuaren oinarrizko zutabe bat dela sistema epaileak, berak daudela guztiz lerrokatuta ideologia jakin batekin. Bihar eta ez izango dira Sánchezen investidura saioak, eta sustekorik ezean, Sánchezek gehiengo osoa lortuko du lehenengo bozketan, ez da? Hala ere,
bari zalantzak daude, ea, 4 urte irango dituen gobernuak, Sumar eta PSOEen artean tirabirak ikusi baitira. Nola ikusten duzu egoera, 2 urteko gobernu bat, 4 urtekoa? Nire ustez Pedro Sánchezek eta PSOEk saiatuko da 4 urtekoa egitean, ez? Eta azkenean 2 urteko bat, ez dakit, ez dut ikusten askorik, ez? Egia da, Sumarren arazoak edo behintzat, bai da zela, ez? Baina bai Podemosen aldetik nire ustez, ez? Eta ez Sumar eta PSOEren arteko akordiotan, Yolanda Díazek askotan, ez? Babes handia emandotza PSOEri, ez? Eta nire ustez era horretan jarraituko dau. Baina bai Katalunian adibidez, ez? Podemosen alderdiko, Sumarren manifesto bat babestu duten Podemosen alderdiko 13 uste dut politikari, ez, santzionatu dituzte Podemosek, ez, eta horren nire ustez badazela, bai politiko batzuk non ez dakite euren buruan non kokatu, ez, ze azkenean Podemosen zeuden, eta orain Sumarta zen askok, hori pasatu dira batetik bestera, ez, eta ikusiz Podemosek geroz eta bisu gutxiago daukola, ez, eta bai egia da, Ireneren irteera, Irene Monteroren irteera, batzuei kolokan jarriko diela, ez, eta hori pera bat da, ze azkenean badakigu Sumar, Podemos edulkorau moduan dala, ez, eta azkenean PSOEren hain gertu dagoen alderdi bat izatea, ez, eta euren eskerraren, ez dakite, eskerrak babesten dituen hainbat politika alde batera uzten baditu, ez dakitzen nolako gobernua izango dugun, ze azkenean, onengo legealdiak, ez, eukidugun legealdia bai badauko akatsasko, ez, baina nire ustez oso aurrerako ja izan da, eta lege oso garrantzitsuak proposatu eta aprobatu ditu, eta ez dakit hurrengokoan berdina gertauko dan, edo bakarrik PSOE edo PSOE oso fuerte bat ikusiko dugun legealdi bat izango da. Bai, uste dut hor, berezi behar batetik gobernua, eta bestetik gobernua babesten duten taldeak. Uste hor dagoela diferentzia, ezta? Uste gobernua babesten duten taldeetan 2 multzo egongo direla. Multzo bat izango da, nolabait alderdi ez ezkerrekoak direnak edo PNV eta Juntsek osatuko dutena, eta batez ere Juntsen aldetik etorko da tentsioak, ez? Zen ez ezagun aztu guztien babesa behar duela, gobernu horrek oro har gobernatu ahal izateko zein bestidura, gobernatzea baino errazagoa da. Hori garbi eduki behar du. Eta gero egongo da ezkerreko alderdien babesa. Eta ezkerreko alderdiek azkenean nik Podemos hor kokatzen dut, Podemos gobernutik, nik pertsonak gehiago gobernutik kanpo kokatzen dut. Horren, iruditzen zait, bai Podemosen 5 parlamentari horiek nolabait neurri batean batuko direla Bildu, Eskerra eta Benegari. Eta uste guztia batuta, okeraz banago, 19 bat parlamentari izango dira, nolabait gobernuak negoziatu emarko du parlamentari horiekin, lege guztiak negoziatu emarko ditu, aurrekontuak eta horrek eman behar dio egonkortasuna gobernuari. Eta gero ekiko du tensioa PNV-en aldetik, eta tensioa ekiko du batez ere Juntsen aldetik. Ez da, nik hori guztia batuta, zemen ez da kontua alderdi guztioen babesa galduko duen, zenbat aldiz galduko duen, benetan Juntsek gaitasuna daukan Pedro Sánchezen legegintzaldia murritzagoa izateko. Ez nire ustez, esan izan dugun bezala, Pedro Sánchez presidentea da, berak erabaki duelako presidente izatea. Batzuekan beste aukera bat. Eta zela, ez izatea. Berak erabaki du, nolabait hor sartzea. Batek esango du, ez zeukala beste aukera, nik uste dut baietz. Eta legegintzaldiak iraungo du, Pedro Sánchezek erabakitzen duela iraungo duela. Orduan, ez dut ikusten inor gai Pedro Sánchez botatzeko, baina bai ikusten du Pedro Sánchez gai, ikusten duenean momentua, ikusten duenean egoera, hauteskundeak deitzeko. Hau da, ez dut esaten ahuldade batetik bukatuko denik legegintzaldia motzagoa esango denik Pedro Sánchezentzat, baizik kontrakoa. Berak ikusten duenean, momentu egoki batean dagoela, bestelako, gehiengo bat ziurtatu baina bestelako aritmetika bateken, alegia, ezkerra ikusten duenean ahul
eta PSOEk 120 berrean, 150 parlamentario egitzeko gera ikusten balin badu, horretara iristen balin bada, bera izango da provokatuko duena, eta oso errez provokatu dezake krisi bat parlamentuko juntzekin edo donorekin, eta horrekin aurkeztu daitekela. Beraz, 4 urte iraotean nik uste oso zaila izango dela. Ez dut esaten ezinezkoa, baina zaila. Gainera, markatuko duena izango dira, alderdien arteko adostasunak, behin eta berriro adostu beharko dituzte izan legeak edo dena delakoa, eta horrek egia da, zaildu dezakeela gobernua, ez da? Bueno, horre ikusi dugu BEAJ, saiatu da adibidez autogobernu baten negoziazioa sortzen urte baten, edo urte terdi baten. Ez dakit epe hori Pedro Sánchezek beteko duen, ze ikusi dugu zenbat transferentzia hor daz eta ez ditu bete naiz eta kalendario finko bat euki, eta nire ustez beste alderdikin berdina, ez? Promesak eta akordiak ordaz, euren botoak bere ganatzeko, baina gero beste gauza bada zelan joan betetzen esan duena, ez? Eta azkenean hori da nire ustez zaiena, bai Pedro Sánchezentzat eta bai PSOE-rentzat, azkenean ezin dugu ahaztu PSOE-ren atzean edo barruan badazela pertsona batzuk non eskuinarekin oso zerikusi handia dutenak, ez? Eta naiz eta Pedro Sánchez eta bere gobernukideek saiatu era progresista batean euren irudia saltzen, atzean dasenak, baliteke ez ikustea begionez, ez? Pedro Sánchezek prometitu dauena. Bai, nire jarretzen dut teoria horrekin, nik uste dut ez dagoela alderdi bakar bat babesten duena gobernua, gobernu hori erori araziko duena. Zeren guziek ateratzen dute onura, egoera honetatik. Alegia, bai Bilduk, bai Juntzek, bai Eskerra, guztiek komeni zaie gobernu ahul bat zeinarekin negoziatu alizateko eta hortikan etekinak ateratzeko. Esan nahi dut, egoera honetan, Sánchez presidentea da, etzeukalako beste aukerarik. Presidente izate erabaki duenean, etzeukan beste aukerarik, babes hauek eta negoziazioek onartzea baina, ez amnistia legea da, adibide oso garbi bat, ezta? Beste alternatiba bat daukan momentuan, beste aritmetika batzukin, bera indartsuago dagoenean, bera izango da. Zeren, nik ez dut ikusten, beste guztiek txollo bat daukate puntuetan. Ez dute inoiz aurkituko PSOE bat, prest dagoena, negoziatu eta hitz egiteko, orain negoziatu eta hitz egiten ari den gauza guztietaz. Ez dagoen historian, eta ez da berriz egongo, aritmetikak aldatzen baldin badira. Eta hori PSOEk badaki. Eta PSOEk badaki, gobernatzen jarraitu nahi badu, gaur ez duela beste erremediorik. Beste erremedioa daukan egunean, PSOE bera izango da, haustura hori provokatuko duena. Orduan, oreka horiek dauden bezala mantendu behar dira, 4 urtetan zehar, 4 urteak iraun dezaten. Zen PPk ez du inoiz babestuko PSOE, non eta ez den gertatzen krisi ekatonbiko bat, non PSOE eta PP elkartu egiten diren, hori da beste aukera bat, baina momentu honetan aukera hori ez dago. Ez dago zeren lortu dute prozesarekin bukatzea, lortu dute IAIA Podemosekin bukatzea, hori zala beste mehatxu bat, Bildu eta PNV oso txintxo daude, momentu honetan ez daukate beste mailako arazorik, ez? Gobernua hola aipatu diguzu, ez da, negoziatzeko aukera eman aldiela gainontzeko alderdiei, Katalunian amnistia legea lortu dute, gurean, zer nolako eragina eduki lezake horrek? Nire ustez EAJak saiatu da, bai sindikatuei eta bai funtzionario publikoei gino bat egiten, eta saiatzen, supuestamente, eurentzat onuragarriak izango diren proposamenak negoziatzen, baina irten dira bai sindikatuak eta baita langileen elkarteak esan ez daudela konforme adostu denarekin eta akordio horrekin EAJ eta PSOEren arteko akordioarekin ez da zela ados. Azkenean, nire ustez, EAJ bere kartak jolastu ditu eta garrantzitsua izan da eurentzat
azkenen gora momentura arte erabakitzea PSOEri babesa ematea, ze azkenean partida osoaren erdian jarri du EAJ bere burua, ez? Baina ez dakit eskatu duen guztia lortuko duenik, ez? Azkenean tratuak die eta nire ustez Pedro Sánchezek era azkar batean lotu nahi zituen babes guztiak. Eta, ulertzen dut, ez? Gauzak eskatzea, baina ez dakit lortuko duten, ala ez. Alderdi sozialista ezaguna da mundialki akordioak ez betetzeatik. Orduan, egin dezatela, esan dut hori egin du Bildurekin, hori egin du EAJarekin, hori egin du mundu guztiarekin, orduan, ez dute. Esan dut, lehen esan bezala, ez, bera babesten duten alderdiek egoera onena daukate horrentxe bertan. Egoera onena izateak esan edo egoera ideala ez. Esan edo egoera onena. Eta orduan, aterako dituzte hainbat gauza, eta gauza betako beteko dira laurdena. Laurden horrekin geldituko gara. EAJaren kasuan, orain akordatu duten hori duela 4 urte adostu zuten. Orduan esan edo, berriz adostu dute, ongi, baino zerrati beteko dute oraingoan. Ez da dute, ez? Esan benetan ez balin badaukate, juntzena izan da desberdina. Juntzen kasuan, bai zegoen behar bat, derrigor bermeak eskintzeko, baina, momentu batean, auzitegi konstituzionalak atzera botatzen badu amnistiaren legea, ez daukate erresa, baina gauza bitxiauak egin dira, auzitegietan, ez da, jazta, hor bukatuko da, esan edut, ez dago, PSOEk egingo ditu gauzak behartzen zera neurrian, eta horretik, lehen Maialenek esan duena, importantea da. Momentu honetan, Yolanda Díazek ordezkatzen duen sektore horrek, ez balin badu PSOErekiko beste jarrera politiko bat, nik ezakit benetan zer lortuko duen. Benetan lortuko duten, ez dago kontrapesorik gobernuan, ez nolait, Podemos gobernutik gendu, eta oso PSOEren ia berdinak diren politikak, hautagaiak, komunikazioa, ezkera, dena kopiatzen balin badute, PSOEk ez du inongo momentuan. Sinistea PSOE ezkerreko alderdi badela, benetan sinisten duela, sinatzen duen horretan, iruditzen zait, altura horretan ez dela, ez da normala, ez? Eta, EH Bilduri arpegiratzen zaionean, eske sinistu duzue PSOEk, nik ez dut inor ezagutzen EH Bildukoa, sinisten duenik PSOEren zintzotasunean. Hau da politika, hau da indar harremanak, hau da komeni diren markoak eraikitzea, eta momentu honetan EH Bilduk edo Eskerra Republikanak adibidez, baloratzen dute, hau hobea dela beste alternatiba baino, eta horraino. Sinistea Pedro Sánchezek duela atzora arte, esaten zuen amnistia astakeria bat zela. Eta zena eta ber. Bezerteri begira jarriko gara orain, Madrid albotera utziko baitu dugu. Izan ere, etenik gabe, jarraitzen dute erasoek Gazan, ezta? Eta gainera Israelek Gazara erregaia emateari izatetako betoa lehentasunezko arazoa bihurtu da. Eta gaurtik aurrera, Nazio Batuen Erakundeak ezin izango du Rafko pasabidera heltzen den laguntza humanitarioa garraiatu, hainbat milaka hildako dagoeneko, 11.000 baino gehiago Israelek egindakoak, eta horien artean gainera 4.800 haur daude, sarraskia hitz egiten dugu, hemen Euskal Herrian hainbat izan dira egindako protestak, egiten ari direnak momentu honetan, izan sarraskia gelditzeko eskatzeko, eta Palestinaren herriari elkartasuna adierazteko, baina bien bitartean ordezkari politikoek, nazioarteko ordezkari politikoek albo batera begiratzen dute. Hori da, ez azkenean nire ustez garrantzitsuena da sua etetea, gerra honekin amaitzea, edo behintzat korredore humanitario batzuk sortzea. Azkenean badaz milaka pertsona ez, Gazaren iparraldetik hegoaldera joaten, bide ez seguruak jartzen, ze azkenean ez da seguru, eta azkenean euren herritatik eta euren etxetik alde egin behar dute, bombardaketak geroz eta handiagoa diela, ez? Azkenean ikusi izan ditugu hainbeste irudi eta bideo, ez? Non ospitaleak geroz eta gehiago bombardatzen ari dira,
bertan hildakoak eta hilzorian dazenak multzoka zenbatzen dira, eta euren bizitzarengatik borrokatzen ari dienak, adibidez zirugiak egiten ari dituztenak, anestesiari gabe egiten dituzte, eta nire ustez egoera oso larria da, eta badazte, erakunde batzuk non ikertzen ari dira Israelen jokabidea behar bada gerra krimen bat dela, eta nire ustez ez da asko ikertu behar, baizik eta irudiak ikusi beharko dira, eta eskatzen dut, bai nazioartean, eta bai herrialde guztiak, era finko batean kondenatzea Israelek egiten ari duena, baina ez harrigarria da zenbat eta zenbat herrialdeak beste alde batera begiratzen dute, edo txarrago oraindik, bere babesa Israeleko gobernuari ematen die, bai arma bidez eta bai deklarazioen bidez, eta hori oso larria da. Bai, uste hemen sakonean dagoena da Palestinaren eta palestinarren etorkizuna ez zeola inoria jola. Herritar askori bai, baina ez dago gobernu batez, batetik erregioan dauden indar harremanak, Iranek eta bere resistentziaren ardatz horrek palestinarrak erabili egiten ditu, bere erregioan dauzkan, lehiakidekin dauzkan borroketarako, arabiarrek beti adierazpen potenteak eta potoloak egiten dituzte, baina gero ari dira beti saiatzen Israelekin harreman normalizatuak eraikitzen, eta gero dago nazioarteko mundu ordena berri horren sorreraren oreka eta desoreka berriak. Orduan, kuriosoa bez, Errusiak Israelenkiko hartu den beligerantzia berbala, edo Turkiak ere, eta egiten dute, ez zehazki Palestina esaten zailako, momentu honetan, Israel dagoen bloke politiko-militarraren aurka gerra betean daudelako. Orduan, horren guztiaren erdian, beste bat tokitan geratzen da bezala, Sudanen aste hauetan ikaragarri geratzen ari dira, mundu mailan momentu honetan gatazka oso potenteak eta oso potoloak daude, Gazakoa bezain eta doltsuagoak ere badirenak, eta ez daude inon, ez ditugu aipatzen, ez ezkigu inporta, orduan, ingenuak ere ezin dugu izan, ikusten gaia batzuk agendan daude, egunero daude, eta modu batean aurkezten ditugu, interesak daudelako alde guzietatik, han eta hemen. Orduan, palestinarren eta palestinar herritarren etorkizuna, inportazia palestinarrei, herritar askori inportazaigu, eta saiatzen gara horren alde egiten, baina gero hortik aurrera, hau da, tablero batean dagoen pieza bat, eta hor, personen bizitzak ez du ezer balio. Hori da kontua. Gainera, orain jarri da erdigunean, agenda mediatikoaren erdigunean Palestinako gatazka, baina aspalditik datorren kontua da, badirudi utopikoa izan daitekeela hori azkatzea edo, baina argi dagoena Israel estatu zionista badela eta ez dituela Palestinako herritarren eskubideak bermatzen, eta bitartean gainera nazioarteko hainbat ordezkarik Israeli aitortu diote defentsarako eskubidea. Eta entzun izan du Israeliko gobernuko politikari bat esanez, mehatxu nuklearra hor dagoela, eta euren boterea badaukie, ezakite arma nuklearrak dituzten ala, ze azkenean sekretismo asko dago horri buruz, baina Israel oso gobernu boteretsua izan da, defentsaren inguruan, eta arma asko dituzte, eta azkenean ezin dugu ahaztu 11.000 hildakoetatik, 174 pertsona nagusiak, emakumeak eta umeak dira. Hortaz, nire ustez hau ez da gerra bat, ez da gatazka bat, hau inbazio bat da, jende gerra hortan parte hartu ez duten jendeentzako, zenbat eta zenbat umedaz, eta nire ustez adingutxikoek, umeek gerra guztitan, eta horrelako gatazka guztitan die lehenengo galtzaileak, eta jonek esan duen moduan, Palestinara begiratzen dugu orain, oin arte ez dugu Palestina begiratu. Adibidez, fanzen astean, Afganistanen, ezakitzen bat terremoto egon zian.
sortzi inguru, hildako askokin, eta ez dakigu ez horri buruz. Oso zaila da gure gizartean, enfokatzia konflikto guztietan edo behintzatez, konflikto guztiak era berdinean begiratzea. Azkenean oso zaila da guretzako, eta bai, uste dugu realitate horiek oso urrunda zela, eta ezin dugu empatizatu era berberean, baina bizitza bat berdin balio dau Ukrainean, Yemenen edo Palestinan. Hortaz, hori bai kontuan hartu beharko genuke. Edo Pakistanen, orain ari dira, Pakistango gobernua, bakizu estatu kolpe bat, edo nala estatu batu sustatua, beste bat, eta 1,7 milioi persona ari dira espulsatzen Afganistanera, gaur, orain, hemen izketan ari garen bitartean Pakistanek, 1,7 milioi. Hori dena gertatzen ari da, gatazkaz beteriko toki batean, baina esan dugu, palestinarren bizitzak jendeari importazioa dela, baina botere harremanei ez, antzeko zerbait gertatzen da ere, herri juduaren erabilerarekin, erabiltzen da. Azkenean, juduen auzi nazionala, alegia esatea, hor badago herri bat, eta zuke sionismoa epatu duzu, eta horrez duzu, hor badago herri bat, judutarra sentitzen dena, ez daukana territorio bat, eta bere garaian, momentu batean, hainbat aukeren artean, erabakitzen dute territorio bat ematea. Non eta Britaniar imperioaren eremu batean. Bigarren Mundu Gerra bukatzen den momentu horretan. Eta horren esaten duzu, ze asmo dago horren atzeatzen horretik esan dezake, judutarrek eskubide izan dezakete bere burua autogobernatzeko, nola baita esateko. Idea hori, horretik esan dezake, baina kontu ez da hori izan inoiz. Kontu ez da hori inoiz izan. Kontu izan da, nola gerra handiago baten barruan, nola estatu batuen blokearen interesak modu militar batean ezartzen diren munduko toki konkretu batean, eta horretarako erabiltzen dira, judutar askok jasantzutena Bigarren Mundu Gerran jazarpen bat, eta azten dira horra eramaten, gatazka hori noski lehenagotik abiatzen da, baina momentu batean hori erabakitzen da. Orduan, hor daude bi auzi existentzial bata bestearen kontra. Palestinar herriak bere existentzialako eskubidea aldarrikatzen du, baina aldi berean Israelgo estatu horrek nola sortu den eta nola garatu den ikusita ere bere burua nolabait mehatxatu ikusten du. Eta egia da mehatxatuta dagoela, zeren gerra asko egin dizkiote, eta kasu honetan palestinarrek Gazatik ere erasotu egin dituzte israeldarrak. Orduan, defentsarako eskubide hori hortik aldarrikatzen dute beraiek. Noski, aipatu gabe, estatu horren eraikuntza nondik eta nola egin den. Orduan, hori guztian nolabait konplejizatu edo komplikatu egiten da, izkera haundi eta potolo hauekin, baina ondorioak baki guztiak zentzu diran. Palestinarrak bere lurretatik kanporatuak izan dira, teorian zilegitasun bat emana izan zaion proiektu oso zalantzasko batekin. Eta orduan, etorkizuna ikusten diozue Gazari edo herri palestinarrei, askok diote akatu nahi dituztela, eta azkenean Gaza edo desagertuko dela, ze urteak daramatzate arazo berdinarekin, irten biderik ez dira jarri mai gainean, eta ez dakit zantzu guztien arabera, oraindik irten bidea ez dago gertu. Adituek aipatu dute hori posibilitate bat izango dela, azkenean euren helburua da Gaza zuntxitu eta egia da hori lortzen ari dutela, eta nire ustez, Jonek esan duen arira, badaz herrialde batzuk, adibidez Alemania, non juduen eta zentzu da dauko, ez dakit daukiez, lan konplexu bat, Bigarren Mundu Gerraren inguruan egin zutenarekin, naziak, eta horregatik nire ustez askok ezin dute esan era ez dakite zuzen baten, Palestinarekin daudela, ze azkenean Israelek juduekin erlazionatzen dute eta horrekin ez dira ausartzen edo behintzat euren egoera askoz ere firme bat izan behar da, Palestinaren aurka, eta horregatik bazten dute Israelen gobernua naiz eta
jakin, zen nire ustez itxua izan behar da hau ez ikusteko, Israelen gobernuaren hainbat akzio oso larriak diela eta humanoen eta eskubideen aurka, pertsonen eskubideen aurka doazela, ez? Eta zure galderari erantzuten, nire ustez hor badago baliteki euren erten bide bat hori izatea, ez? Palestina herriarekin bukatzea eta tamalez nazioartean ez badute ezeberz egiten eta alde batera ikusten badute hori lortuko dute. Denbora bai gaitu gara, desi dizutitza eman oraingoan Jon, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Jon Ansaba beste behin ere gurean izatagatik eta horrengora arte. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte.